Horrengatik egitarau borobil bat osatu dugu herriko gaztiek herriko gaztientzat. Bi egunez, hausnartzeko, borrokatzeko, festarako eta aldarrikatzeko herriko kaleak gureganatuko ditugu. Baina aurtengo gaztegunak badu berezitik zerbait. Gaur, azarako 25 dela eta kaleak aldarriketekoa tokatzen zaigu. Beste behin ere, garbi utzi nahi dugu gure kale eta jaietan ez dugula inolako eraso matxista, homofobo eta transfoborik onartuko. Ez badakizu egoten, ez etorri. Hau gutxi balitz, badugu beste erronka handi bat ere eskuartean. Etxebizitzaren inguruko arazoek ez digute gazteo soilik eragiten. Oraingoan, funtsu buitreek herriko adineko emakume bat jarri dute jopuntuan. Guk garbi daukagu. Etxebizitza eskubide bat da, ez merkantzia bat. Eta horregatik ez dugu etxiko Mari Angeles bere etxean geratuko dela bermatu arte. Beraz, gazte asteburua elkartasuna adierazteko ere baliatuko dugu. Guzti esanik, hasiera emango dio gazte asteburuai. Jantzi zapik, berotu motorrak, astindu garunak eta ekin borrokari. Gora euskal gazte mugimendua, eta gora azkarrika!